Bai, arkakuso kume hauek, pare bat ezagutu ditut zu bezalako fantasiatzuak, eta denek gaizki bukatu zuten. Ez alduzu nirea bezalako etxe dotore eta lasaia aurkitzea, gure bizitza hain laburra da, horregaitik hain zuzen, ondo aprobetxatu behar dut. Berehala ikusi zuen arkakuso zaharrak, errusikaren kontra ez zuela zer eginik. Azperentxo pare bat egin zuen, eta keinu zuhurrez zera esan zion errusikari. Begira, orain, madamek bere bainu zeremonia hau bukatzen duenean, bere semetxoa esnatuko du. Eta Mitchell kalera irtengo da eskolara joan behar duelako. Bere bidez irten zaitezke etxe honetatik. Eskerrik asko. Eta zu? Ni? Ni ez nintzateke hemendik mugituko ez da... Une hartan, madam bat aurrin bat jazten hasi zen. Azkar errusika, eta errusika, madam gana itzuli zen berriro, baliabide eder eta perfumatuaren gana. Mitchell, esnatu maitea, aurrak begiak zabaldu zituen, eta saltotxo batez, maindire artean eseri zen. Ama, orain etorri alzara? Opariren batek arri aldidazu? Beno, eta musurik ez? Aurrak musu pare bat eman zion Andreari gogo handirik gabe. Belauntziak arri aldidazu? Bai, eta eskolan zer moduz? Ez zuen izan erantzunik. Aurra, oin utzik, egon gelara, maletak zeuden lekura abiatu baitzen korrika. Errusikak, Andre ederraren eskotetik, dena ikusten zuen, eta Mitchell delako mutil bereko jark, ez zion ziurtasun handirik ematen.